Kaixo, salam aleikum, buenos días, hola. Nire izena, Iño Beristain da, eta Bastidako ikastetxe publikoko zuzendaria naiz. Niretzat ore bat da, Bastia eskolako komunitatea ordezkatu ahal izatea. Irakasle guztiak, familia guztiak eta ikasle guztiak. Egoera berri honen ondorioz, ezin izan du jaia pentsatu enuen bezala ospatu, hala ere aukera gisa ikusi behar dugu. Behin ospatu beharrean, bi aldiz ospatuko baitugu. Gaurkoa, modu arraro samarrean egia da, baina aldi berean berezian. Eta gero, aurrerago egingo duguna. Honek balio behar digu eta orain are gehiago kalitatezko eskola publikoko bat aldarrikatzeko. Itxaropen handiko eskola bat, benetan inklusiboa, inorratzean utziko ez duena eta testuinguru ezin hobea izango duena pertsona bakoitza nahi duena izateko. Benetako plazerra da Arabako Errioxa hezkuntzaren mapan jartzea, hobetu beharreko alderdi asko ditu, bai, baina bide honetik doa inguruko haur guztiek merezi duten hezkuntza lortzeko. Eskerrik asko, shukran, muchas gracias, azitik gora. Kaixo, Bastiako ikastetxe publikoko guraso elkartetik mundu guztia gonbidatu nahi dugu Euskal Eskola Publikoaren jai virtualean parte hartzera. Aurten, ezinezkoa izango da hemen Bastian egitea, aurreikusita zegoen bezala, baina datorren urtean gogo handiago itzultzeko prestatzen ari. Optamos por una enseñanza de calidad, inclusiva, euskaldun y en igualdad de oportunidades. Por ello, queremos poner en valor a las escuelas públicas de La Rioja Alavesa y reconocer y difundir los procesos de transformación en los que estamos inmersos. Baina Bastidak izango du merezi duen jaia. Bertan ospatuko baitugu Euskal Eskola Publikoaren jaia 2021ko ekainean. Datorren ikasturtea ez da erreza izango. Hainbat erronka berri izango ditugu. Baina ziur gaude ekainean izango dugula zer ospaturik Arabako Errioxan hazitik gora lemapean. Bitartean, gozatu prestatu dugun programazio ederraz. Gora zuek eta gora Euskal Eskola Publikoa! Kaixo, urrengo urtean Bastidan itxongo zaituztegu. Change your mind, I'm the first in line. Honey, I'm still free. Take a chance on me. If you need me, let me know. Gonna be around. If you got no place to go when you're feeling down. If you're all alone, really pretty, but somehow, honey, I'm still free. Take a chance on me. Gonna do my very best, and there ain't no lie. If you put me through the test, you let me try. Kaixo lagunok, Bastidan ospatu behar genuen, aurten Euskal Eskola Publikoaren jaia! Baina koronavirusak etxera eraman gaitu, eta ara ezin elkartu. Zorionak denoi! Zuen jarrera eredugarriagatik. Nekagarria izaten ari bada ere, zuek aurreta gazteak denon poza zarete! You are a dancing queen, young and